bide honekin amaitzen dugu funtzioen azterketa ereduko ebazpenarekin. Hirugarren ariketa ebatziko dugu. Ariketa honetan, ariketa tipiko bada, emoten digute funtzio bat grafikoki adierazita eta egiten dizkigute galderak definizio eremua, maximoa, gorakorra, tolakoak. Vale? Bueno, lehenengo da definizio eremua. Definizio eremua kalkulatzeko begiratu behar dugu izaren balioak zeintzu diren daukatenak grafikoa gainean edo azpian eta zeinetan ez dagoen markatuta edo grafikoa eginda. Vale? Hemetik badaukagu grafikoa eginda, bai? Badago funtzio bat hemen goian, bai? Ailegatzen gara minus bira eta hor goruntz adar infinitoa dagoenez ez da ailegatzen inoiz minus bira eta hemen minus bin dagoenez puntu zuri bat, ba, onarte, bai? Para behar. Hemen egin dugu lehenengo definizio eremua izango da minus infinitotik minus bira. Gero, minus bitik jarraitzen da, ailegatzen da zerora, emoten dugu puntu zuria dagoela, baina hemen beltza dagoenez badago, beraz jarraitzen dugu ametik, eta ailegatzen gara laura. Lauan ez dago baltza. Ez puntu baltza goian, ez puntu baltza behian. Beraz, puntu baltzik ez dagoenez, zuria geratzen da. Beraz, anarte, dugu, minus bitik laura. Parentesiz. Vale? Bil, eta gero, lauan azten gara, eta 6 ailegatu arte puntu zuria, baina baltza dagoenez hemen, izango da, lautik 6ra eta kortxetea zamaitzen da. Definizio eremua, hau. Vale? Bueno, bigarren galdera. Horreko dugu hau. Bigarren galdera. Maximo eta minimo relatiboak ea duen edo ez, eta zeintzu diren. Vale. Gogoratu, maximo edo minimo relatibo bat egoteko, puntu hori bere ingurukoen artekoa izan behar da altuena edo bajuena. Vale? Normalean beti izaten dira, edo puntu baltzak solte, edo olakoak. Hau da, maximoa eta hau minimoa, normalean. Vale? Orduan, kundigara begiratzen olako ditugu. Bueno, argi dago mendako gula, minimo bat. Beraz, minimoak bata da isa berdin bidanean eta puntua da bi. Vale? Bueno, ditugu minimoa. Bi puntua. Hemeneko puntu bat, hemetik, da, 0, 3. Bere ingurukoen artean, hauek, eta hau, bera da bajuena. Beraz, hori ere minimoa da. Beraz, 0, 3 ere minimo bat. Hemen, punturik ez dagoenez ez dago maximorik. Hemen ere ez dago puntu, baina hemen dago puntu baltz bat. Puntu baltz honetan, bere inguruan dauzenak, hemen goganak, bajoago direnez, hori maximoa da. Beraz, maximo relatiboa izango da 6 lau puntua. Isa 6 danean dago maximoa, edo 6 lau puntua da maximoa. Vale? Gogoratu, zeintzu diren puntu horiek askatzen danean, ba, hau markatu behar dugu. Vale? Koordinatu biekin. Vale. C, nundan gorakorra eta nundan berakorra. Gogoratu, erantzun guzti hauek beti izaten dira izaren inguruko balioa. Hau da, izaren balioa zeintzu diren, non funtzioa gorakorra dan, vale? Eta zeinetan berakorra. Bueno, gorakorra. Zati hau, guruntz doanez, hau dutena guztiak, honetan gorakorra da funtzioa. Vale? Beraz, minus bira gorakorra da. Minus bin, ez da gorakorra, ez dago funtziotik, beraz hor, moztu behar dugu. Pero minus bitik 0ra, gorakorra da bebai, eta gero, bitik laura bebai, zati hau goruntz doanako. Vale? Bera izango da. Minus bitik 0ra, eta bitik laura. Gogoratu, gorakorra eta berakorra beti da parentesikin,
berakorra izango da. Zati honetan, hau da, hemen, eta zati hau da berakorra, beraz, hemen. Bera izango da, 0-tik 2, 2, 4-tik 6. Vale? Ba. Eta maitzeko, eten puntuak. Ea dauzen, eta badauz, zehetxik diren, edo zen motakoak diren, edo zehetik diren etena. Vale? Bueno, lehenengo etena, dago hemen. Bai? -2 puntuan. Iza berdin -2 da etena. -2 parkatu. Eta zehetxik, handu zeipatu bi arrazoi, baina importantena da, zer, adar infinito bat dagoela, bai? Egia da, -2 puntua falta dela, baina ez da horrezegaitzik etena. Vale? Etena da adar infinito bat. Vale. Egongo bazan ere, adar infinito zegoenez, etena izango zen. Bigarren puntua dago hemen, bigarren etena. Bai? Hau da, 0 puntuan. X berdin 0 puntuan, daukagu eten bat. Eta hor da, puntua mugituta dagoela. Vale? Lau puntuan, izan berdin lau, hemen, bi arrazoi aipatu ditugu. Ez dagoenez puntu bat, zikaldugu esan puntua falta dela, baina puntua egongo bazan ere, etena da, zehatzik jauzi finito dalako. Edo jauzi bat dagoelako. Bai? Finito, nik izaten dutelako, baina jauzi bat dela. Vale? Eta amaitzeko, zeian ere etena da. Ze puntua mugituta dela. Zerako letra polita, bueno, eskerrak, adar infinitoa, puntua mugituta, jauzi finitoa, eta puntua mugituta dagoela. Horrez etxik dira etenak